Bueno, 3 minutu emunduztia eta orduan 3 kontzeptutan zehatuko naz laburtzen. Guk arretetik zela ulertzen dugun ate berria zabaltzea. Ez dugu ulertzen edo ulertzen dugu kirola zelabait kiroldegi batetik kanpo behitzen den zehose edo kiroldegi batetik kap behitzen den bizi eredu bat moduan, ez? Ulertzen dugu garapen personaleako espazio bat dela eta garapen personala esaten dugunean da garapen emozionala garapen integralari dagokitzo nahi eta esperientziak erakutsi duzku zelabait hor garapen fisiko horrek garrantzia gutxi daukola bestiakin konparauta, ez? Eta orduan saiatzen gara zelabait persona bakoitza emuten bere garrantzia berak behar dauen garapen horretan, ez? Bigarren puntua saiatzen gara edo ulertzen dugu baloretan esteko espazio bat moduen. Errespetutik, konpromisotik eta talde lanetik gizarteko erronkekin konexioan beti gure dugu izan zelabait talde bat eragiten dauena herrixan eta saiatzen gara hori transmititzen gure jokale izoi gure taldean. Eta hirugarren ulertzen dugu komunidade handi bat moduen Arrasate Rugby taldea ez talde eta azpitalde ezberdinen klub bat moduan. Guretzat kirol helburuak ez die lehentasuna, persona eta taldia die lehentasuna. Eta ulertzen dugu zela baita nontzako aukerak sortuko dituen edo eskainiko dituen kirol eredu bat moduan, ez? Ulertzen dugu arrete. Eta orduan hor, aman taldia, inklusibo taldia, eskola. Emoten dut garrantzia asko gure arteko saretziai, gure arteko elkarlanai, pertenentzia sentimendu horri. Eta uste dugu kirolak ate berri asko alditzuela zabaldu hainbat gizarteko hainbat erronkei, izan aniztasuna, jatorri, erligio danalakoa, izan euskeria, izan feminismoai, eta inpaktu handiza aldauela lortu gizartean bertan, ez? Eta uste dugu hor elkarlana importantia dela kirol klub ezberdinen artean, eta hor atiak zabaldu ez, atiak apurtzeko dauko. Eta bestelako gizarteko beste eragile batzukin. Eta gu elkarlaneako prez, atiak zabaldi dauzkeu. Así que, hoxe.